Lehenengoa Xerazade ipuina irakurri egingo dugu. Bigarrena, olerkiak ere entzuteko aukera izango duzue. Ondoren, arabiar dantza, bere izena, suge dantza. Herriko jendeak negarrez egin etengabe. Nor salbatuko gaitu izugarrikeri honetatik? Egun batean, bizirraren alabak esan zion bere aitari. Ezkonda zezu erregiarekin. Ni salbatzen manez neu batera salbatuko ditut nire herriko neskatxak. Errega bere honetik atera baitago. Bizirraren alabak Xerazade izena zuen. Eta zeruko izarrak baino ederragoa zen. Aurpegia laikoa, larrua zara kanelaren antzekoa eta ilea eta begia kedarra baino ditzagoak. Baina edertasuna haiek baino ederragoak ziren Xerazaderan doainak. Antzinako gertakizunak, kondairak eta ipuinak ezagutzen zituen. Oso hiztunona zen, poeten liburuak irakurri zituen eta edonor entzuten zituen atseginez ahoe ederrarkatik isurtzen ziren hitzak. Xerazadek zentzurarekin ezkontzen bazen ura berriz ere zentzura ekartzeko gai izango zen. Baina aitak ez zuen alaba arriskuan jarri. Ez dezazu lainoiz zure burua horrelako arriskuan jarri. Ezinbestekoa zait alegia hori egitea, eraman ez zu erregeen gana. Bizirrak erregaren aurrera eraman zuen Xerazade Xariar asko poztu zen neska edera ikusita. Nik behar dudan alda? Bai, halaxe da, esan zuen Bizirrak begiak malkotan. Zer gertatzen zaizu? Badut ezta ni baino gazteagoa, eta agurtu egin nahiko nuke. Ikusi duen azken aldia izan baiteke. Xariarrek agindu zuen Duniazade aizpa gaztearen bila joateko. Ekarri zutenean, Xerazaderekin hitz egin zuen, eta erregeak esan zuen. Duniazade gera zaitezte hor alboko gelatxoan, horretan eta zure aizparen aginduetara egon. Errega eta Xerazade oheratu ziren, baina erregak lo hartu aurretik Duniazadek esan zion alboko gelatxotik. Ene aizpa, konta iezaiozu ipuin miresgarri bat gau honetako lorik egin ezina arintzeko. Pozik kontatuko nuke. Dizut, atxegin badut gure erregek uzabala baimena ematen badit. Erregeak ez dukan lo arazturik ere, eta baimena eman zion Xerazaderi ikuna kontatzen. Entzuteko gogoz nago. Xerazade ikuna kontatzen hasi zen, baina amaitu aurretik egusentia iritsi zenean isildu zen. Orduan Duniazadek esan zuen. Aizpa nirea, zein atseginak eta ederrak diren zure hitza. Hutsaren hurrengoak besterik ez dira hitz horiek. Aizpa maitea, bihar kontatu bat dizkizudan historioen ondoan, erregeak iziri gorde nahi banau eta kondaira horiek entzutea atxekin badu. Eta Xariarrek pentsatu zen bere kolkorako. Kondaira honen jarraipena nola den jakin arte ez dut hil behar neskatxa ederra. Urrengo gaueldu zenean, Duniazadek esan zen bere aizpari. Ene aizpa, atzoko kondaira nola amaitzen zen kontatuko aldi duzu? Errega bere baimena ematen badi? Erregeak atxegin handiz eman zion baimena. Bai gaur hartan eta baita horretan ere. Eta denbora pasatzen joan zen, ipuinak eta kondairak elkarren artean kateatu zezan gertuz. Xerazade mila eta bat gauetan erditu egiten Xariar erregatzat ipuinak parteara. Egun hori guztiak pasatu bitartean erregan etemundu zen Xerazade ederraz. Ahaztuak zituen ordurako penak eta nola ez. Hasieran eskablitzeko asmoak zituen ere. Zoriontsu nahi zure ondoan, eta zure ondoan jarraitu nahi du.
maitasuna nire bihotzean berotzen duen bitartean. Eta horrelaxe zoriontsu izan ziren urte asko, eta zuek ere kontakizun hau irakurri duzuen guztiok halaxe izan zaitezela bat dizuet. Eta alazan, eta ez bazan, sardadila kalabazan, eta bera Sekrete kutxan hilarte gordetzeko. Nire maitasuna, abestu bada zure belarita. Maite duzuela, egiten baizu iez, zenbat amets, zenbat egun edo, zenbat gaur. Pasaportuaren, maitasunaren oasia. Eta biak loreak ez bezala. Berdan, Bueno, esan behar dugu, eran pilo bat egin dutela laugarren mailako hauek. Jantzia, testoak urduri zeuden, oso urduri. Ensaiotan, bai? Bueno, azkeneko txalo, baina borobi handi bat, merezi dute hartu. Haupa, laugarren